Ikustezue, ez da, ikustezue. Musika honekin, sukaldari xelebre eta alai banaiz patata mozteko prest. Eta, a ber, Andoni, beste musikan txoba bota, a ber. Eta musika honekin, hiltzeko asmotan, pelikula bildurgarri baten adibide naiz. Ez alde gala, musika ze garrantzitsuak bizitzan, Asko. Asko. Baek! Kaixo lagunok, eguerdion, eta Andoni ongi etorri. Gaur hemen izango ez, kozinatzen, soinu banda jartzen, danetik ez da? Aldana ingo dugu. Aldena, ondo emango baitu seguru, ikusiko zu. Eta zu gaina, abeslari zea, komposatzailea, danetik emate jozu. Sukaldariatze izango, ez da? Sukaldaria naiz. Wine goz. Hamburguesai buelta y buelta. Hori bai, buelta. Bueno, balekua. Bueno, adi lagunak, ingo deu, azpizun berezia, txerri azpizuna, onduta, dio saltza gazigozo bat, eta patata berezi batzuk. Dena ondo. Dena ondo? Oso ondo. Bueno, lagunak, eta Andoni, garatuko izu pausuz nolengo jaun errezeta, bale? Bueno, azteko eta behin esan dizuet, ondutzen jarriko deula hemen azpizuna. Ingo deu garbitu, soberan dazkan goipiak eta kendu, eta ondutzen jarriko deu soja saltzan, ur pixkatekin eta harto irinakin. Jarriko deu, eta hor ondutzen jarriko deu. Gero, beste alde batetik, ingo deuna da, bai piperra, tipula eta baratzurik gorritu lapikuan. Behin ondo gorrituta daudenian, armendola botako izkio, ikutu bat emango jau, eta gero, onduta daun azpizuna, ingo deu, harto irinetik pasa, prejitu eta danakin naztu. Eta hor ingo deu, gixau antzeko bat, hola, buelta, gixaua, azpizuna da, eta xamurra geratu behar du, bale? Orduan, geho ingo deuna da, aberaztu pixka gehiago hemen ingo deu saltza tomate gazigozo bat. Eta saltza hoiteko hemen dakau, tomatia, azukria, ospina, soja saltza eta ura. Zein ingo deu? Azukre pixka karamelizatu, berta tomatia bota, behin azukre tomatekin dakaunian, gioia ospina botako deu, soja saltza eta ura. Eta bertan utziko deu, dana murrizten pixkat, eta gero, gorputz pixkat hartzeko, harto irina eta ura botako jaure bai, loditzeko. Eta saltza hori erabiliko dugu bi gauzetako, Andoni. Bat, geho, indeun nasketa honei, goiaraka pare bat botatzeko, sustantzi gehiago hartzeko historiak, eta beste, goiaraka pare bat erabiliko ditu, arrautz honekin maionesa bat iteko. Orduan, ingo dugu maionesa baitare ekilore, gatza, mejun hori, eta birringailuakin, beste gabe. Eta gero esan dizuten patata berezi hau ingo deuna, patata honi ingo zio, laukila moztuko dugu. Baitu, laukila moztu, eta gero, jarriko dugu 2 makiltxo eskinetan, beraino izirizteko mosketakin. Orduan, ingo dugu horrela, txak, biratuko dugu, berdine ingo jau, orduan makiltxoak bezala geratuko zaizkio. Hoi, pasako dugu irinetikan, esan bota. Aber simetrikoa. Aber simetrikoa. Bueno, ni lagungarri hemen egon gana launtzen, da bilen artien earkiatako, lasai honai. Eta gero ingo deuna da, hori irineti pasa, eta oliotan prejitu. Eta orduan, geratukoek, patata trikua deitze zailo, triku baten antzia geratukoa. Aber ondo atentzen, saiatuko baituk. Bueno, taldi berian, ire proiektuta zitzen, da ondo pasa. Adiez? Espero dut. Hombre, noski baiet. Bueno, ni hasiko nauk, hause garbitzen, eta bertan jartzen. Eta zu ingozuna da, patatak zurituko dituzu aurrena, zeatik gero, lauki jaiteko, moztuko ditugu pusketa, baina pusketa horiek gordeko ditugu pure patata atiteko, zertako. Zuritzen gaizki? Zuritzen gaizki? Bai, egila. Bale, beste zozeiten jarriko jat? Errexagua. Piperra hau txikitzen? Bai, piperra txikitzen. Piperra txikitu. Nola kentzaiok txortena honei? Baina nola? Bale, beixa, turko bateak utziko jate. Itek barroaka, pat, teite kanpoaka. Tate itek. Enek ilan ni txampan botila bezala. Bai, ire kontu. Hori guain, lauki txikiteanin eta jarriko jau lapikuan, bale? Eta nik esan bezala, hasiko naukiten,
azpizuna garbitu eta ondutzen jartzen. Bueno, eta musika zebai aritu gaituk itzeiten, Andoni, iretzako musika kiston garrantzia zegar, Asko, beste gauzik itxet. Egoizite alde, beti musika munduan, Beti nota tarten. Nota tarten, ondo. Bueno, bakarlari lanetan ibiltzea aiz, eta iretaldia ere badakak, ez da? Badakat. Taldean izena nola dek? El quinto contenedor. Gure jale saliak. Baina dice, kontenedoria o bosgarrena tenedoriakin? Tenedoriakin, el quinto contenedor, ona. Zenba laguntza dute bertan? Lau. Lau lagun, vale. Ez da bosgarrenak ekintakarrela janaria. Bosgarrena ez da laguna. Ez, janaria kartzen. Ondo. Orduan, sukaldari bat, nire zelako sukaldari bat? Zu bezala, nahi zu gure taldean parte hartu. Ba, noski. Vale, oza, bosgarrena janaria no? Bai. Ona. Eta ze musika mota jotzen? Etxoni malba nahi tenik egatiko nake bai, Jotzen jagoa zeganik, Ule gila. Jotzen dira, osea, heavy metal eta hard rock euskeraz. Ona, vale. Atea dut diska bakarra. Ez dago gehioko. Lehen biziko diska atea ezue ja orduan. Bai. Vale, eta zenbat tema daude bertan? Bederatzi abestitu. Bederatzi abesti. Bai. Zeitek bertanik? Gitarra jotzek, abestuitetan Gitarra etikitek? jotzek, abestuek eta komposatzet. Eta komposatu ere bai? Bai. Vale. Osea, iaiz komposatzaria taldekua orduan? Bai. Vale, ze ona, Andoni. Bueno, eta geho, ez dakit, guain udaberrian kontzertu asko mandituzue, diska hori argitaratu zue, holtza gaina igo ezue, edo nola zaudete? Diska dago internetian, baina guainikan fisiko ez dakau. Vale. Hor pilpilian, pues... Bueno, garrantzitsuna gaur egun interneten egotia da, geho fizikoki esateko jendia, ez da asko saltzen, ez da diska? Bueno, baina beti daude kontzertutan eta hola, kamiseta eta sartzen juru... Vale, merchandising pixkat eta historiak, ez da? Bai, beti zeo saltzea. Igual bat. Ondo. Bueno, eta... zure abakarkako lanian, bai diska ateatzekotan zaude, ez da? Bai, bueno, a ber, ateatzekotan, grabatzen egea. Grabatzen egea, bueno, lehen biziko grabatu ateatzeko guainik ez da, lehen biziko grabatu eta gero atea. Vale. Eta nola da, laberatuta da, guain dilabea sartzeko, la sartu gabe, o nola zaude? Erdina. Erdin zaude? Bai. Eta, zenbat abesti topatuko ditugu bertan? Horretxu, 10 abesti, eta kontzeptua da zazpi pekatu nagusik. Bai. Eta bekatu bakoitza izango da besti bat, estilo batien. Pues ingo du reggaeton, eta thrash metal. Danak dik emate jok, Bai, eta dena euskeraz. A ber nola teatzean. Ondo, seguro, artista gutza izta. Ona. Eta, bueno, eta hori, adibidez, bakarkako lanetan ibilizea, adibidez, holtzetan jotzen, o jenden aurrian, da holakotan, ose? Bai, askotan iten dut nik hartu gitarra bat, eta hor, holtza gainen euskal abestik, eta jende gustore egoten da. Iten dut txiste bat edo Vale, txistiak eta dana kontatzen dituk? Bueno, a ber, nahi sortzen zaizkin txorakeria txistia daitzi jot. A ber, adibide bat, kontatu igu bat hemen, a ber. Nik ez dakit txistek, Hor, sartunez ni zulo baten. Ni narrapatuta. Bai, tradizionalki ez dakit. Okurritzen zaizkin txorakeriek igual grazia ematute, eta... Vale, xelebreket jakalegia, ez da? Bai. Ondo zio. Iagia zan, musika eta bisiposa gorputza beti beharrik, ez da? Bai. Venga, txikitu inberdiak hori, Ila, nunda. Labanak gordazka. Vale, ez diat ikusi. Ondo. Distraitzen nago konversazion. Bikain, hori, behituzak, truko batako txiko ja terrexo mosteko hori, vale? Aurrena erditik moztu. Aurrena erditik? Bai. Hola. Bai, erditik moztu. Eta keo, ja, barrutik emaiok. Zatikan kanpotikan plastikilua bezala sekak, eta hori ingoeken nahi guain barrutikan, luxiaska ingoek, eta gero ja hola ingo dut, Hola, luxiak. Oie, aurrena luxiaska eta gero ja karratu txikitan, bale? Hau, saltxio dago. Neila, bai, matematia peligro. Bizikan aldago, piperra, ose? Bizikan, piperra? Ondo dago. Ondo dago, bale. Gustatzen zait. Bueno, eta ahi, Andoni, jarraitzale mordoa askak. Batzuk bai. Ope, batzuk, herri kontzertuk ematen di joanez, pues seitzei jate, ez? Nun jarraitzen die gehiena? Iparralden eta Lapurdin eta hola. Bai, eta hori nolatan hartu ekela olako arrakasta? Dirudinez, ez dago hainbeste euskera zitzen duen euskaldunikan, baina daudenak diredenak oso fuerte, eta etortzen dire beti, kontzertuta, osea... Da, beti-betikuak, ez da? Beti-betikuak, eta oso gustura, oso giro harkorra eta familia raitek. Bai. Eta han, askotan deitzen jate. Vale. Eta ze deitzen die, festetako, eventotako, ze kasutan egon naiz? Festak, urtebetetziak, eskontzak, denetaik. Eta nun goxatzen de gehiago, ze gustatzen ze gehiago? Ni herriko festetako tipuanok, ni erromerik eta olako historia.
eta kalimotxo eta... Bueno, kalimotxoa ez asko, baina sagardua. Sagarduakin da holakotan ondo moldatzea izan, ezta? Herriko festetan, baina bueno, eskontzan batzutan da holare bai, giro Eskontzan jarri berdek, ondo egote da, Eh? Bai. Ona. Eta gero, hemen de bai, Naparro alden da basekiat jendeak asko jarraitzeikela, ezta? Bai, hemen... Jose kostatzen, Gipuzko Bizkaia eta Araban gutxio? Bizkaian orain ari dazten. Vale. Lehenago zan gutxixio eta orain ari dazten. Bizkaian hasi nintzen jotzen, uste dut lehenbiziko herria Fruiz izan zen. Vale. Eta geho ja hasi naiz gehiago jute. Deitzu diate Elorri joko gazte topagunetik. Ona. Ni aluzinatzen. Hor kartelin daude. Asmatu die. Eta eseat ez dakin hortan. Eta ionena, asmatu die horre arki. Espero du. Ona. Bueno, zukalden ze gauza prestatituko gaur. Zukalden asko normalen zexibitzen, ensalada. Ensalada kite ditu? Ensalada, kola... Lechuga, zatitxu eta... Lechuga zatitu, tomatia, zegotatzen jo. Torpia nauk gauza hoekin, osea, ite ditziat, baina torpia nauk. Baina oso torpia nauk. Zeatika. Ekatzi torpia, gitarra eustekenian ordu mai emate jokela egurra, Bai. Katzi da. Bakoitza be kanpun. Bakoitza be, guantxe zandek egila. Bakoitza bere... Guantxe zandek egila. Bueno, hemen urkizka. Txorimalo bezala, bakoitza bere... Eta horrela jarrai dezala, ezta? Bai. Dudi gabe. Bueno, hemen txe, hartoirin pixka bota, Jaten bai honan. Jaten honai, ze gustatzen gehiago jatea. Zea, izarrai salia, aragi salia, entxalada salia esan dugu, baina txekiat. Entxalada, ondo da, baina ni pasta salia nauk. Pasta salia aiz. Pasta salia eta aragi salia ere bai. Arraia, pues, izango nuke, pues, hola izango txipiroiak, niatxak arrantza itzen du. Igainea zeako izan da, ezta? Pasaiko izan da. Hori da, eta kartzen txut txipiroiak etxea. Bai. Eta jaten dugu hor. De hecho, txipiroiak zuritu izan ditut. Eta garbitu barrutik eta bai. Eta nola prestatzi tintan, pelaio erara? Pues, batzutan tintan eta beste batzutan, osea, ne amak prestatzen dik. Aitak ekarri, arrantza eta... Igarbitu eta ama prestatu. Hori da, dena familiko. Ona. Familiko kontu da. Hala, berdiki. Bueno, ze musua? Bueno, batzun mostutxut. Ezin beguan. Oie guan txirri, dana batea berren erdine nintza, eta gau beste erdin, ja. Itze egin gehiago itzen den mostu baino, Eta horta torri aiz. Zukaldea itzaki baek, osea, que ondo giztik. Ondo gitxastik. Nik ja jarria azpizuna hemen ondutzen, ura pixka botaet, harto irina pixkat deseiteko, bio soja botaet, eta hortxe daka ondutzen. Eta, guain, ja, nola martxan goazen, eta piperrak ebai mostuta azkaun, segituan gatoz tipula mostea, baratzuria mostea, barazki martxan jartzeko, eta jungo geha bitarten, erreportai bat ikustea. Ongi? Ondo irut. Kuko jatetxea esaltzalde. Ez dut esaltzen? Ez, jun nahi, porque hor maizte egin txiok, eta han jatek, maravilla. Upeta. Eguerdion, Joseba, elkar ezagutzen gehan, Iñaki Telleria naiz, hontan ormaizte egin gaude eta gure kuko jatetxea erakutsiko dizuet pixkat. Leno egon ginen Mutilo kostatuan, 5 urte bota genituen alegia, eta hartu dugu hemen jatetxe historiko bat, Goierri mailan, deitzen dela kuko jatetxea. Lehenoko jabearen oso lagunak ginen, eta niretzako baita zen referente pixkat, akordio batea llegau ginen, eta ni hartu dut bere releboa. Kontzeptu hau pixkat ezberdina da, zera bakarri jatetxea, ez daukat tabernaik, ez daukat autobulik, ez daukat zer. Egunero juten geha gu erostera produktuak, bai ogie, bai aragia, bai arraia eta bai barazkiak freskoak. Eta kasu honetan, egunen erosten dugunarekin, egunen bertan prestatzen ditugu hainbeste plater eta hainbat menu ezberdin pixkat. Gutxi gora bera hori da jolasa. Astelenetik larun batera iten dugu lan, gauak bakarrik iten dugu ostiraletan. Astelenetik ostegunera dago aukera jateko eguneko menu bat eta gero daukazu astelenetik larun batera degustazio menua jateko aukera. Hau da, ostiralen eta larun baten bakarrik lan egiten dugu, esaten diogu garaiko edo azokako menuari esaten digula. Dala pixkat freestyle, estilo librea, montaite ditugu 6-8 platertxo, elaborazio ezberdinak egunen aldatzen dienak, eta hori eskaintzen dugu astelenetik larun batera. Bueno, oraintxe egungo geha zukaldea eta garaiko produktukin indako plater txiki bat ingo dugu. Preparauko dugu rezeta bat garaiko barazkiekin, alegia orburua, borraja eta kardoa, eta kasu honetan lagunduko dugu basatxerriko irugiar batekin eta intxar batzuekin. Eta gero, inda daukegu aurretik prestauta, saltza bat, ziazerba, baratxuri eta orburuaren muina erabilita. Oso erraza da eta etxen iteko modukoa. Lehenengo pausoa izango zen, alde batetik orburua egosi,
Eta horri egosten den bitarten zurito, kardoa eta borraja. Gaur eukiko deu bakaiau pixkat, bakaiau freskoa erosi deu, kokotxa batzukin, eta azalora krema, baita azalorea orain garaiko produktua da. Preparatu dugu izokin marinatu pixkat, eta kasuntan adibidez arrai bezala gaur erosi dugu lupia. Lupia beharren, rodabaioa egongo bazan, rodabaio erosiko genuen. Osa ez gea lotzen, hau da, gu juten gea, eta segun eskaintzen diguten, gu preparatzen dugu, beraiek eskaintzen digutena. Ez daki guzti preparatu behar dugun, honea etorri arte pixkat. Aste arte eta ostiraletan behasainen dago azoka, eta aste azkenetan ordizikoa. Hoiekin gutxi gora bera moldatzen gea, bai gazta eta bai barazkiak erosteko, eta gera, egunero, juten gea arraindegia eta arategia. Eta hogia baita erosten dugu egunero. Gu juten gea lazkagoa, erosten dugu eta honek hartzen dugu. Platera hau, bai dalegie, borraja eta kardoa ez dala inbeste erabiltzen. Ze, die produktu merkeak, baina lan asko hauke ze asko zuritu behar da eta denbora behar dezu. Orduan, jendea bastante baloratzen dugu. Beno, ja ditugu kasu honetan orburua ja egosita, eta segitun egosi behar dugu. Kardoa eta borraja moztuta nahi dugun tamainoan. Kardoa egosi behar da, borraja baino pixka gehiago. Eta bitartean basatxerriko irugiarra gure kasun jatetxean ja sukaldatuta daukagula temperatura baxuan, baina etzen edo zein eratan indaikela. Azalak enduko deu, eta gero plantxan botako dugu ja platera maitzeko. Edari karta pixka berezia daukagu, ze mundu hontan bastante zartuak gare eta gutzen zaigu, eta pentsante dugu janaria eta garia batea dihostela, dauzke gutxi gara bera, 150-160 referentzi ezberdinak edarinak. Bai garagardoan, bai zagardotan eta bai ardotan. Eta gehiena, 130, 140 gutxi gara bera, gertuko edariak die. Dauzkago ja ingrediente danak prest, orburua, kardoa, borraja eta irugiarra, salsaia orain berotuko deu danakin batera eta ja enplatatzera goaz. Bueno, Joseba eta ikusentzuleok, eskerrik asko eta ikusi duzue zer nolako platera prestatzen ditugun hemen Ormaiztegiko kukon eta dana gonbidatu azarete etortzea, eskerrik asko. Aupa, Iñaki jauna, banitxekin zioze fina ingo gola, eta ala indek, fina ez, fina baino fino, Zandi, ze zukaldeli ona. Egia zan, lekuku hartuek eta erantzun bikaina ematen nahiaiz. Horrela jarraitu. Bueno, gu gurean jarraituko jago, ez da? Bueno, hemen, esan deun bezala, ondutzen dakat azpizuna, nik baratzuria eta tipulina zuritzen hasiko naiz, eta ze irutzen zaizuzuk? Osea, zuri pelikuletako soinu bandak asko uste ez. Ne, pelikuletak pilo bat. Amorratu daiz, ez da? Pilo bat. Eta gaurko ez nahi oguantxea gaituko nahi sukaldatzen musika jarriko alion. Bai, posible da, bai. Bai, ni jasiko nau zuritzen, da, hartu zakitarra. Hartu eta guantxe bertan. Hartu, a ber, ze botatzeken. Hai bez, ni hemen nahi nauk, piperrak moztuta zeskat, eta tipulinak nahi nauk. Zein goguan. Hemen gola. Sukaldian Abestuta guzti. Sukaldatzen. Claro, redundantia, ez? Sukaldian Tipula, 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 xuritu. Tipula, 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 xuritu. Artista, artista. Guain batzu janbian itxak, Tipula, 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 xuritu, bossa nova. Da Bahía Blanca. La tipula blanca. Vampiroei negar eragiten die. Ezin dit, jatire ritmoan jarraitu, eta hori, lasea jarriakela, Bai. A ber, maio guain, Hori da, ja, zainakin moztekenen. Ja, zainakin moztekenen. Nice. Bueno, eta adibidez, regetoi puntua jarriko alio nene, bai. Regetoi are bai. Musikakin bat ziako ez. Nei, etzai gustatzen, baina. Nahi bai, eskatzen bai, nik ingo jat. Venga, bota pixkat, a ber. Hemen gaude zukalatzen, sukaldian dena mugitzen. Baduzu zea, nola izena du, ez zaite tortzen zein izen. Ta sua sukaldian, ta sua sukaldian, sua sukaldian, hemen gaudela egonian. Mozten hori gera, erori da gitarrako soinu katxarroa. Nik helduko jatamen jarriko. Dena ondo. Ta denak aurrera. Mozten hori gera, ta jarri dit berriro gitarrako katxarrua. Sua sukaldian, sua sukaldian.
Iole! Bai. Autotune, gehiago, jarri behar. Autotune. ETV-ko produzio. Ez diuber, irekin hemen ez diuber. Igual trampa bat ingo jau geho hau erretzen basaigu, baina iria ez diuber. Hemen bota bertzoten dago lehiua, ez ziotela bota, artista hutzaiz. Ta adibidez, iragarki batei, adibidez, profilakteruan iragarki batei ze jarriko joan, ze abesti jarriko joan. Profilakterua zerreko Osea, izenagatik, osea, markatu, igual geho iragarki ikusten tabak. Kondoia na. Kondoia na. Bai. Vale. Se jarriko joan. Kondoia santa, ya está. Vale. Profila tiru, terola tirua. Osea, izen komplikatu. Vale. Txona, kamiseta que no voy a Arrakasta nahi badek Gaur gauian Arrakasta nahi badek Gaur gauian Erosizak Gure produktua Gaur espadek izango debia. Esperantza hor, mantendu behar. Onaiz. Ai, ama. A ver, beste iragarki bat ingo jau. Bai. Jarrioka besti baten... Saltxa, tomate saltxa gazi gozo honei. Ondo? Venga, ota. Hau oso jostagarriak. Tomate saltza, gazi gozua, bertan probatuko deu, zaporen eta doinua. Tomate saltza, gazi gozua, bertan probatuko deu, bai zapore eta doinua. Eta gaudela zartaginean egiten, eta gaudela sukaldean berotzen. Tomate saltza guk badakigu jaten, eta honek daki egiten. Eta ikabeste. Tomate saltza, gazi gozua, deu guk gaur jatekua. Guazen, tomate saltza, gazi gozua, deu guk gaur aguna jatekua. Andoni, artista hutzai, bertsolaiak mozge atzeitu gire onduan. Bueno. Nik bi gauza sustatzitu batean, behaiek agotza bakarrik, Bueno, bertso musikala egin behar da. Bertso, artista hutzai, artista. Kusiek, karamelo pixkatin dit azukriakin. Hori punto. Guain, botatzi ziot, tomatia, eta guain, Nola usaitzeken, sustantzia emateko, botako zio, ospintxorrota da ehar bat, vale? Eta soja saltzare bai. Eta hau pixka murrizten utziko jau, eta oso mia gelditzen baek, gero hartoirin pixka botako zio loditzeko. Eta esan deuna, erabiliko dugu hau, baita, gero pregitzen deunean, aregila, berta botatzen deunean, hau dena berazteko, eta baita ere, maionesa ehar bat iteko. Jauzai zoragarria. Ezin hobia. Bueno, eta gitarrakin sex... Fijaunez, gauza bat, barkatu, fijaunez, hemen dakakela, hori joko balia. Ei, aiz bihurren ja, Hori joko balia, I, hori jokoa hau dek. Bai. Baina badao, hori jokoa badao. Hau dek zautzekoa. San Juan darra arroxa, dek. San Juan dekoa, hori jokoa, zauztarra, dana zeskau, dana laguna. Multikulturaria. Ia izin bihurren ja. Ona. Bueno, eta gitarra ze jaioitan, gitarrakin eskua azpino, ze? Zasinitzan ikasten 13 urte inguru nitula, etorri zan irakasle bat gure herrira, talde osatu zan ez, ikastaldea. Eta gero ja denboa pasazan, eta gero ja irakaslea etzan gehiago etortzen, zen taldea etzan osatzen, eta nik esan, ni jarraituko diat jotzen, eta jarraitu dit jotzen. Eta irakasle bezala jarritzan? Ez, irakasle bezala... Ire kontuz jarritzan, gero? Nire kabuz, bai, gero nire kabuz jarri nintzen. Ados. Eta hori zenbat urtekin nahi esaten, noiz gertatu gano, igual dela zenbat urte, gazte-gaztetatik ane. Hori ja, erabaki nunetik nekabuz seitzia, ja izango dira, 10 bat urte bai izango dira. 10 bat urte, zen bazkako antxe? Niko 30. 30. Bai.
earki. Osea, 10 urte, buru belarri, eta zatekena. Bai. Gitarra jo, eta gitarra jo. Eta hobena bestiekin jotzia, zuri segurazki bestiekin sukaldatzia ere gustatuko zaizun mon, pues, ni besteekin jotzia gustatzen zitzaidan, eta ikasten non asko beste musikaritaz ere. Bikain, eta garrantzitsuak hori oso. Gure bai askotan sukaldarekin berdina gertatzen zaigu, eta esan dekena, askotan hau ire jatetxian sartuta buru belarri betiko gauzak egiten, eta beste sukaldari batzukin, beste histori batzu ikusi, eta momentu gutxian asko ikastek. Ez aldekala. Bai. Momentu gutxian asko ikastek, eta goxatu itegre, bai, beste era batea. Bai, gainera transmititzei zute pixkan nola iten duten beraiek, eta zuk hartze zuertik, pues, gustatzen zaizuna, eta, ez? Bikain, aladek. Eta telebistan bai, atea itzan kantu giron, ez da? Eta errakazta erreuki guan gainea. Atean itzen kantu giron, hor, eta resulta que asko atean itzan, eta irabazin du. Sobreexposizioatik, suposatzen. Hor, jendeako sondo abesten zune bai, Bai. Eta, bai, Zozondo ingo guan orduani. eta gero bagoa zen, bai. Bai, ez da? Oso ondo, bai. Eta, hortik aurrea torrituen, horre lagundu zian idarrakazta guztik aurraka juteko, edo... Horre, bai, lagundu zian. Telebista guainik medio neko handila dek, eta jende desentek ikusteik. Claro. Hau bera jende desentek ikusteik. Bai, jende asko jarratzea ziguk, eta egia esan, jendea goxatzeik, eta ole bai, guretzako. Gero, guk esate jau, gure osagai garrantzitsuena zu esate, gonbidatuak, eta hemen jendia zio beti zaila berzein etorteken, ze kontatze ziguken, ze abasteiken, eta gero, ze jateiken, bai, hori asko interesate zaigu guri. Bueno, hemen txe, honi ingo zuten guain, indarra jetxi, bestela erre ingo zaigu. Eta ez da komeni. Eta ez da komeni, baxu jarriko jau, eta hemen txesek hau mazan. Ikusiek hemen nola indiu, no? Bai, patata karratu. Patata karratu txiki. Ze prezisua da, kakeni. Ze prezisua. Zeakin nindilat, erregela batekin, Honekin, bai, kakela prezizioa bihatzekin, hemen bakoitza berian, ez da? Honekin aldekik laberinto bat do, puzle hori, Rubikua patatakin. Oi, dekin berizkiaten hemen, hola, gutxi gorera 8 milimetro terdiko laukitxok ez. Egin zazu etxian, hartu metro bat eta... Milimetroa, metroa ez di balillo. Ja, baina, bueno, ni ulertu nahi. Ni baita, ona. Bueno, hemen txe, esan bezala, behitu, gure saltza gazigozua, hemen txe sekau, murrizten, behituzak, igual ez hau berko, ez da, esan diat geho loditzeko botako zegoela, baina behituzak, ze testura mundiala daka. Osona da, Haure bai zua jetxingo zio, vale? Hemen patata ere moztuta sekau, bi aldetaka, oso ondo, hemen jarriko dit, irinetan, pixkatola dana irina nahi diat barruan sartziak ondo irikitzeko prejitzea momentuan, eta besti gabe, jungo gaitu beste reportai bat ikustea. Hemen ingo jatena dek, behizak, hemen, bai, ingo ziotenek pixka txitxa, energia gehiagik edu ziot, eta ingo ziotenek armendolak bota, eta martxan jarri. Eta gero ingo jaunaek, esan diatena hauek, irinetik pasa, prejito harrapasa, bihurri. Nire harrapatzen salian, hau eta horretik harrapatu ditu. Bueno, beste gabe, esan dakoa, dana bideratutak hau, geho gatoz oitxe prejitzea bertan sartzeko, maionesa inberko deu, patata prejitu, bueno, geho zoze joko iguk, eta dana bideratuta dakaunez, jungo gaitu, biziola, ikusikoek, ze proiektu polita, eta beste gabe, guazen ezautzea proiektua. Guazen ba, iu! Kaixo Joseba, hemen gaude Lazkaon, Biziola fabrikako proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Hemen gaude Urtzi, eta ni neu aizea, eta ja gure proiektua gustuko duzuen. Biziola kooperatiba irabazi asmorik gabeko ekimen sozialeko kooperatiba bada. Bertako gizarteko ekonomiaren erakundeak eta Goierriko herritarrak batu nahi dituen proiektua da. Eraikina handi hontan, guk fabrika deitzen diogu, bertan 5 gune nagusi dauzkagu, alde batetik logistika gunea daukagu, bestetik denda daukagu, bertan produktuak lortu daitezke, erosi. 3. espazioa plaza deitzen diogu, espazio ireki bada, bertan hitzaldiak, kontzertu txikiak, ikastaroak, tailerrak eta honelako ekintzak antolatuko ditugu. 4. gunea produktuak eraldatzeko espazioa da. Laister Astigoxo gozogintzako obradorea bertan jarriko dute.
Eta 5. gunea, gure gainean daukagun solairuan kokatzen da, eta bertan bestelako proiektuak garatzeko espazio handi bat daukagu. Kooperatibako lehen jarduera ardatzetako bat, elikaduraren subiranotasuna da, eta hortarako inguruko ekoizleak eta kontsumitzaileak elkartzeko espazio bat egin nahi genuen. Orain arte lortu ditugu 22 ekoizle, eskualdekoak, eta gure helburuetako bada, geroz eta ekoizle gehiago gure proiektuari elkartzea. Horrez gain, 60 hornitzaile baino gehiago dauzkagu, eta guzti horiek eskuragarri dauzkazue gure dendan. Edozeinek erosteko aukera dauka, ez dauka zergaitikan izan bazkide. Eta bukatzeko, aurkeztu nahi dizue gure taberna. Taberna hori Basabekoek kudeatzen dute, artisau garagardoa egiten dute, eta bertako azalpenak emateko urtzerekin utziko zaituzte. Gugea Basabe, Legorretako garagardo kooperatiba bat, 52 pertsonakoa. Garagardoekin hasi aurretik pixkat esplikatuko dizuet garagardok ze lehen gai eukitzen dituzten. Hemen ikusiko duzuen bezala, garagar ezberdinek, bai rubiak, tostatuk eta beltzak itxeko, gero legami eukiko deu, eta azkenik lupuloa. Lupuloa bertakoa, Azkoitiko lupuloa, Pepos Hobsen lupuloa. Eta guain 8-10 garagardo dauzkeu, baina gaurko hontan 3 esplikatuko ditugu. 3 garagardo, 3 gazta ezberdinekin jateko. Lehenengo eta behin, hasiko naiz, garagardo azido batekin, esan garagardo honek bestek ez bezala lupuloik ez daukela eta bertako sagarrakin inda daula. Azidoa zergatik da, lebadura diferente bat erabili daulako uden pH-a jesteko. Bedaioko txarlin sagarrakin inda dago, zidernauteko sagarrakin. Eta ze gazta jango genuke, behieko gaztakin jango genuke eta edango genuke garagardoa, eta gazta krematxu batekin oso ondo sartzen den garagardo bat da. Bigarren garagardoa esplikatuko dizuetena, gu gehien saltzen deun garagardoa eta gure aurreneko garagardoa izan zana. Oain dela 4-5 urte ateatakoa, Pilsen garagardo rubia bat oso edan erreza eta poteatzeko egindako garagardoa izango da. Malta zapore pixkateta badauke, eta hauze gaztakin jango genuke, behi gazta batekin, teieria gaztak indakoa, gazta oso xoabea, eta haure pixka krematxue da, baina oso ondo sartzen dana garagardo honekin. Eta azkenik, 3. garagardoa esplikatuko dut, IPA guain modan daren garagardo itako bat da, Legorretako festival batekin egiten deun garagardoa, garraztasun puntu handi bateko garagardoa dela, pixkat zaixogoa edateko, eta ja alkolare pixkat gehiago daukena da. Eta garagardo hau ze gaztakin ondo etortzen da, pixkat pikatzen duen gaztakin. Hartuko dugu berriz mutiloako gazta, teieria gazta urdin bat hartuko genuke. Eta 3 garagardo hauek ze beste janariekin maridatu, esango nuke bazkala aurretik, gilda batekin edo, oso ondo etortzen dana da azidoa, bigarren pilsena esango deu ensalada batekin edo lehenengo platera xoabe batekin, eta gero IPA bat, bigarren platera haragi, arrai edo zer gauzakin. Probatu nahi izango batzen dituzte, etorri honea, eta katak eta hemen ematen diteu, eta baita kanpo ateratzen gea edozein elkarte, edozein herrita, katak egite. Joseba, hemen gelditzen gera Urtzi eta biok, aurkeztu dizuegu guk hemen lauzkaun daukeun proiektua, Biziola Fabrika, eta baita Basabe kudeatzen duen taberna, eta nahi duzuenean hemen egongo gara, eta gustora hartuko zaituztegu bertan. Venga aio! Libre izateko izaioa, Mari, ez zara izango niretzat. Libre izateko izaioa, Mari, ez zara izango niretzat. Nagusia izan doni, artista hutai. Erra punteo goteitu genak. Hori ze, zutagarrekoan omenez. Zutagarrekoan. Guain txima gabe dago. Guain txima gabe dago, bai. Gaina euki guan behakin, zer baitola kontazak historien bat lagunen batekin, eta? Lagunekin junginen iparralden presoen aldeko kontzertura, eta ni jotzen nian, eta gero zen eskakeitan, eta gero zen zutagar. Eta, kamerinotan ikusi ginen Gorosabelekin, eta Gorosabelek etorri zen, eta esan zidan.
Ibai ahotsa, nahi gustatuko litzaidake ibezerako ahotsa edukitzia, nolako, eta ni, klaro, gorosabela hau esaten, eta ni flipauta, ez? En plan, ez dakitzen bat urteko karrera dakan persona batek ari dezaten oso ondo abestetela. Total, nire bi laguntzu den zutagar entzun dute. Baina ez dute ikusi sekula Aitor Gorosabel. Ados. Bueno, ikusi dute kontzertu, baina ez sekula en plan persona. Aurrez aurre, oide. Hori da. Eta, claro, hasi zean pentsatzen, bueno, ja dago beste zar bat, Andoni hurbiltzen dana. Beste zar bat. Beste zar bat, Andoni ingana hurbiltzen dana, pues pelmada emateko, ez? En plan, beraia ja daude oituta, jendia etortzen da, oso ondo itxezu ez dakiz, eta nire laguna ja daude, bueno, ja, berriz ere kontu hau. Eta izan jo, hau, este quedó, no resantziakena, ez da? Eta esate jote. Hoi zan zutagarrekoa? Eta gatu zean, nahiko... Bueno, ja bakite hoi dala. Guain ja bakite. Egia esan, hemen egon zuan gurekin ebai, eta hemen dikan goraintziak, iretzako. Goraintziak, artista. Ni esautu nian surfiten zautzan. Surferua, bea ere bai? Bai. Ikitalde surfikan, okirol ikitalde. Horre gaizki. Buen gaizki. Eskerrak gauzat ondo ematen zatzen eta ondo esprimitu. Ondo itek. Eta hoi aukeratuek eta asmatu baek, ez te gutxi. Ona. Bueno, zeintzuk izan ditu giretzako ire erreferentiak? Nei gustatzen zait Sorotan Bele eta Kentzazpi gatibu begaraian gehiago guain baino. Vale. Eta gero ere bai, guain ari dire ateratzen talde batzuk oso interesantiak, Burutik, Lier, eta Basatin, ne lagun batzu dira, eta Basatin kamiseta ekarri dut gaur, pixkat promozio deskaragua diteko. Ondo allá, sí, launa dituk, Ateatzen nahi dira, edozein generotan ateatzen nahi dira euskal musikari berrik, eta nik uste... Hori hemen ikuste, jau, eta honen atortze jende mordua, eta ikustek jendeak kiston doaiaz eskakela, Bai, hemen txekau, gaur egunduko artista bat, bueno, eta josak beste bat Sorotan Belena, hola. Bai, esan dekela ja, ez da? Bai. Arotzak zuen alaba bat, zan herriko xarmangarriena, bigizonek nahi zuten jabe izan, haren bihotzaz nola esan, zerdun ene alaba, marinela naite dut aita, ez taldun ulertzen ezinezkoa da, jauntxoa dairetzat maitia, orduan goseak denak ziren bat, ETV-ko sukaldearen zat. Bueno. Hau gonatorko. Patata dator zartagina. Arrautzaz gain. Ni isilde monau. Ondo. Bueno, hemen ikusi, vuelta eta vuelta mantzigula honetan nahi, eta india unadek berriro sartu, moztueken piperra, hortzekau tipula, armendola zeskau, eta honei, azkenengo sustantzia honei, emateko ikutua, Eskapo! Botako jau, aurreko abestian, botaeken... Almendra la fuga. Saltza gaseosa, almendra la fuga. Saltza gaseosa botako. Hemen botako zio horrela, eta honekin nindi jau, eharra gure plateran oinarreia. Guain, inberdi jaunaek, maionesa bat, arrautza, eta ere bai, saltza honekin, eta patatak hortzeudek martxan. Eharra indio gaurkoan, Bai. Hemen botako jatenak behizak, Hau botako zio pixkat, eta ez zio botako ez gatza, ez ospina, ez ezer. Zertik, horre basekakelako, fundamentua. Badauka. Bai, horrei botazio, soja saltza, azukria, tomatia, orduan ja sustantzia horrek emango zio. Ni ensalada bai botatzio, gatza, ospina eta... Dana, no? Dana ondo alinatuta ditek, ez da? Bai. Artua eta... Ala bihardik. Ona. Bueno, eta guain, nire barkarkako laneko abestien bat botako alde gure saioa izteko, ose? Bueno, inen dut abesti banderia, bai. Hombre, irrikitan gitxaudek ire abesti bat entzuteko. Ez da grabatuta eta ez da grabatuko. Bai, vale. Zeratik ez da grabatuko? Sosak. Sosak, vale, guantxe. A ber, norbait sosak botatzitun, behar dituguta. Bai. Molestatu iteik?
¿Qué va? Vale. Hola. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. Todo lo que había tomado se me subió pronto a la cabeza. Es que ya he pensado ya, ha volteado esto se va. Ha pensado ya, ha volteado esto Ia se isi figura, ia Bai, isi. bai. Artista hutsa, bai. Gero ingo ya, Bai, ingo aldek. privado ingo ya. Ikusi alde gau 6 historizek haun hemen, Bai. Buah! Ederra Earra, de pinta. hau jasua jetxingo ziot. Patata bera hongo gaitu. Patata hauek hau nahiko onditxo zeuden, da denboa pixka berdu, Ikusten jungo gea, aber nola dauden, Bueno, haidia, Hola, Ahí ez da dia. sitio mau. Haidia, guain, Peligrosua, ez da arpeira juten mazai garra zekau. Venga, haidek, hau pixka launduko zetola irikitzen. Laundu patata, laundu. Ai, laundu. Venga, hemen batzuk hasi dira irikitzen. Oi, Ikusten, behai ze prekitzen ona. dianian irikitzen jungo dia. Zein bentua deken patata, Ze oso honeken patata, Bentu, Latza. Merke eta ona. hobena, bai. Bai. Marmitakoako ere, balio. Marmitako salia alaiz. Bai. Gauza garra, marmitakoa, Bai. Ai, ama. Ona. Hau listo, hoi listo. Hau, betu, hemen koipi ateatzen naiz egu pixkat. Bai. Ingo ziuna soberan dakan koipia kendu, bale? Bale. Venga, hemen untzi baten jarriko ju. Horrela xe, Koipia kanpoa. koipia kanpoa. Gio batzutan sukaldari jata ogila hartze jau eta hor koipe hori untatzen azte ditu baina. Bai. Nire gustatzen zaiak, Bai, hori. trampaek, pixka Beti trampaek, da. baina, bueno. Loditze haiz, baina salsa oso ona, bai. Oidek. Gerrintzako este gain ona, baina, bueno. Bueno, Geo moitu inber. gora Euskal Gerria. Gora Euskal Gerriak eta gure gerriak. Onda. Bueno, hemen txe. Gaur egun bat hor, eta itxoin behar dugu momentu txiki bat, patatak bukatu daitezela iten, eta segituan platera gatuko dugu. Oantxe gatoz, musika berri batekin. Bueno, patata hauek aurreak abedi joazte, hemen txion gea 5 minutu zai, eta, a ber, txikila ni uste ja listuen behar dula, beitu, zeitxura hartzen nahi da. Ear hartuik, Bai. Baina ondit jai, nik utziko nitxoen beste pare ba minutu. Igual abesti txoba joberko ju, Ah, bueno. Bai? Zer utze zaik. Ez dakit patatakin abestin daun. Ez? A ber, baina abestin bat iria joberko ego, ez? Ah, bueno, bai, Bai. ingo dit banderia, bai. Bat? Bai. Esai despistau, Bai, bai, despistau, Claro, pero... Lasai asko hasiko da hemen mayonesakin zehoz, o patatakin bai. Hau, el quintokin jotze jat. Vale, el quinto Contenedor. Bai. Perfecto. Beraikin jotze jat, eta, bueno. Pokresiaren itxurak betiko estali du zugan neukan esperantza eta zalantzaren aurrean aurkitzen bazara irakurtzazu pixka bat Ameslarien begiradetan dagoena iraultzatzia da esnatu zaitez beti izango duzu bide bat egia aurkitzeko da borroka zuzao ta jarri gure alde indarra aurrera egiteko esnatu zaitez elektrika ginta Onaiz, ez menesti bezer gehiago ber. esnatu zaitez esnatu zaitez esnatu zaitez esnatu letra erresa esnatu zaitez beti izango duzu ere usten un trentzitz bide bat egia aurkitzeko ta borroka zuzo ta jarri gure alde indarra aurrera egiteko
Grito, jebila. Oso kaineru haiz, oso naiz. Zea botzakaken, Patatai egileak. gustatu zaio, Patatai noski baietz. Beizak patatai zengo zuen, hemen txe bajarriko jugola. Parra patatata, parra pata. Parra patata, patata. Era zike gabestia. Artista utzaiz, artista. Lastima ezin dela piperra sudurra Andoni, artista utzaiz, baina haunditakua gainea. Hiru, bai? Urte askoen espero jau, hemen dikan huelta gaibiltzia, holtzanetan, festetan, Bai. eta nahi genien etorri Zukal Herrinea, Eskerrik asko. kosinan ibiltzea. Oso ondo pasadia. Nik zukaldatuko taik abestu zan. Bakoitza berian. Bueno, lagunak, behitu hemen, azpizun ondua indeun, patata berezi egin, nahi nun pixkat espino zuateatzea, baina xamurra egon guek. Eta maionesa, earrata. Azitxura. Eta musika, ear. Ta sobrak etxea? Eta sobrak, etxe. Aio lagunak, biarrarte.